behar izan zuen zerbait azaltzeko, zergaitik zuen galdetzeko gaitasuna azken batean, zergaitiaren zergaitia, sinestu ezinik zebilen, norbaitek nahi gabe begiak izterakoan, bidez ezagun baten amaieran zegoela, berarekin, izan ameza. Betikotasunaren bila luze hori botoia ofen jarrita maitua dago. Ez zituen gaituzte begi honen pean, ona eta txarraren patroia inpozatuz, baina botoia ofen jarrita zain pronto, ez horik ez txarrik. Hilda jainkoa! Hilda jainkoa! Hilda jainkoa! Hilda jainkoa! Hilda erla jainkoa! Hilda jainkoa! Hilda jainkoa! Hilda jainkoa, hilda jainkoa. Galdera honen erantzuna nik ez dakit naiz eta pilo asmatzeko gapaza izan. Argi daukadana honako hau da, heriotzaren mamuarekin manipulatu gaituztela, eta manipulazioa borrotatzen dut, horregaitik, Hilda jainkoa!